Zubitarrak, iritsi zaizkio santiñoak, zai genden, eta ez asko luzetuko, bakar-bakarik esango zuen, zentzuz eta errespetuz egiten dan guztia, zoriontzu ba eta ondo ina da hola. Gora Zubieta, gora santiñoak! Gora! Parte digan, bertxe, gautako de... Gara hiri festak animatzeko. Garrio! Iritsi dira aurtengo Santillo jaiak Zubieta. Zuka dantzan igo dute aurreneko beroketa. Bigarrengo egunean degu oiazko bilketa. Umen eguna bukatzeko jago degula txuleta. Jubilatun bazkaritik sardin da piper janeta. Iganderako plazara sagardoen dazaketa. Gau pasa otorenean zikiro naiko azeta. Festak amaituko dira etxe feroak erreta.